Kaixo, egunon, Josue Gutierrez naiz, eta nire graduondoko amaierako lana aurkeztuko dizuet, hain zuzen, dantza profesionalaren presentzia Euskal Herriko komunikabideetan ajeak eta erronkak izenburua duena. Lehen aipamentxoa izenburuari egin nahiko nioke, eta nire zehaztu nahiko nuke dantza profesionalaren eremura mugatu dudala lana, ulertuta dantza amaterrak ere presentzia handia izan dezakela, hau da, aisialdiko ekintza edo jarduera gisa egiten den hori, eta pixkate lanaren nondik norakoak zehaztu, murriztu eta konfusioak ekidite aldera, dantza profesionalera mugatu dut. Hau da, beraien ogibide edo lanbide nagusitzat dantza duten sortzaile edo konpainien presentzia hori aztertzeari begira. Baina hori esan da, sarrera egingo dut lehen dabizi, hiru ataletan bereizita lanaren interesa zein den, lan honek ze ekarpen egingo duen edo egin nahi duen, eta lan hau aurrera eramateko nire motivazio pertsonalak zeintzuk izan diren kontuan hartuta hiru zehazten ditudala. Lanaren interesari begira eta lanaren ekarpenarekin oso lotuta, esan behar dut eremu ez ezaguna dela edo sakondu gabe, hau da oso material gutxi existitzen dela dagoeneko honen inguruan, eta nolabait dantzaren komunikazioa badela oso bazterreko ekintza bat, ez? Hain zuzen, ni baieztapen horretatik abiatzen naiz. Dantzaren presentzia Euskal Herriko komunikabideetan oso urria dela esaten dut, eta horren atzean eskutatzen den arrazoi, faktore eta frogak, baieztapen hori frogatzeko arrazoiak aurkitu nahi ditut. Eta azken instantzean, pixkat lanaren helburua izango litzateke presentzia hori, presentzia urri horren nondik norakoak behin identifikatuta aztertuta, proposamen batzuk garatu egitea presentzia hori hobetzeko, ez da, beraz lanak bi alde horiek izango ditu. Oso lotuta doa hori lanaren ekarpena zein den azaltzera, eta gutxi zapaldutako lurra denean, zapaldutako lur horretan fruituak ereiteko bide bat da, ez? Pixkate materiala sortu, baita ere dantzaren inguruko kontzientzia nolabait sustraitu gizartean eta pixkat hurbildu herritarrengana, eta bestetik noski komunikabideetan duen presentzia hori hobeta izango litzateke egin dezakeen ekarpenik handiena. Motivazio pertsonalari dagokienez, hiru arrazoi nagusi identifikatzen ditut. Bata da graduondokoan bertan somatutako hutsune bat, hau da graduondokoan zehar kultura adierazpen askori egin diegula erreferentzia eta asko landu ditugula modulo ezberdinetan, izan zinema, izan arte bisualak, izan literatura, izan komikigintza, eta egia bada ere arte eszenikoei eskainitako modulo bat egon zela, modulo horretan antzerkia landu zen batik bat. Eta beraz, dantza nolabait landu gabe geratu zela, eta, niri jakina piztu zitzaidan horren inguruan jakiteko, ez? Pixkate horrekin lotuta, hori bebaitator nire dantzarekiko lotura pertsonaletik. Eta nolabait dantzaria inoiz izan ez naizen arren, gimnasia ritmikoan aritu naiz 6 urte nituenetik, duela oso gutxi arte, eta hortaz, badaude antzekotasun batzuk, nahiz eta gimnasia ritmikoa kirolaren esparruan sartzen den, bai daudela gizartean duen iruditegiaren eta baita kirola beraren eta mugimendua beraren nolakotasunei begirako antzekotasun batzuk nolabait eraman nautenak gai dantzarekiko interes handia izatera. Eta horrekin lotzen da, hirugarren puntua izango litzatekela nire lanbidea edo bidea dela kasetaria naizela, hau da komunikatzailea, eta beraz, dantza komunikabideetan duen presentzia horrekin banengoela keskatuan aurretik ere, ez? Somatzen nuen gurean eta bestelako komunikabideetan ez zitzaiola garrantzirik ematen, eta pixkat ez dut inoiz oso ondo ulertu zergaitik den, nolabait ze arrazoi dauden horren atzean, pixkat komunikabideen errua edo ardura den, konpainiena den, erdibideko zerbaiten edo zer gertatzen den horrez. Pixkat horretan sakondu eta horri buelta emateko nahi, ez? Ez baita bakarrik analisi lan bat, ez eta eraldaketarako nahia duen lan bat. Marko teorikoari buruz bi zertzela da besterik ez ditut emango, bat iruditzen zaidalako interesgarria eta importantea nabarmentzea material falta izugarria dagoela, eta beren beregi dantza komunikazioari eskainitako lanik ez dudala aurkitu, behintzat gurean kokatua, eta beraz bi ardatzen inguruan arakatzen ibili naizela. Bata dantza eta generoa ditudan ardatza eta bigarrena kultur komunikazioa.
Dantza eta generoari dagokionez, datu bakarra ekarri nahi nuke ona, dela, pixkat txosten, Jemina Kano eta Igor de Kuadrak egindako txosten batetik aterakoa. 2018an, Bizkaia Gipuzkoa eta Arabari referentzia eginez, zeuden dantza konpainien zuzendaritzan, 51% emakumezkoak ziren, eta 45% gizonezkoak. Ulertuta bi horien artean geratzen den margen hori, zuzendaritza mistoari dagokiola. Baina, aldiz, programatu zena aztertuz gero, programatu ziren emanaldien 65,5%ak gizonezko zuzendaritza zuten, eta aldiz 54,84% emakumezkoak. Kultur komunikazioari dagokionez, aipamen txiki bat oso adierazgarria iruditzen zaidana, nola Arantxa Iturrek azaltzen duen, kokapen hutsagatik identifikatu dezakegula zer den kultur komunikazioa. Hau da, egunkarietan atzekorriak hartzen dituena, irrati eta telebistako albistegietan ere azkeneko albizteak dira, gainera oso toki murritza izaten duten, eta bestela ere saio eta programa espezifikorik, edo pixkat arte gehiago eskaintzen dionik baldin badago, ez orduetan, edo inondik inola prime timean ez dela emititzen. Metodologiari dagokionez, azaltzea metodologia kualitatiboaren aldeko autua egin nuela, elkarrizketa sakonak egin nituela eta gidoi ardiegituratu bat erabili nuela hauek aurrera eramateko. Honek zer dakar, metodologia kuantitatiboa ez nuela erabili eta beraz ikerketaren alde hori egiteko dagoela eta egin nahiko nukela etorkizunan, ez? Hau da, egindako hausnarketak, ateratako ondorioak kontrastatzea datuekin, zenbakiekin, ez? Kuantitatiboarekin, kasu honetan oso ekarpen interesgarria eta beharrezkoa dena, ez? Elkarrizketa sakon horiek aipatu nahiko nuke aurrez aurre edo Skype bidez egin nituela, betire kamera aktibatuta Skype bidez izan ziren horietan, horrek ahalbidetzen duelako etorkizunean plazaratu daitekeen produktu bat izatea, ez da? Eta gustatuko litzaidake elkarrizketa horiek, mahai gainean jartzen, nolabait horiek badirelako beren beregi dantza komunikazioa, ez? Bere horretan. Eta bestetik gidoi erdi egituratua, batez ere, aurretik prestutako galdetegi bat banuen arren, aukera izan nuelako elkarrizketak aurrera joan ala moldaketak egiteko, ez? Eta malgutasun horrekin jolasteak aukera ematen zian beti ere, elkarrizketatuaren erantzunen araberako zalantza berriak plazaratzea, bide berriak jorratzea eta nolabait hausnarketa berriak egitea eta hori oso aberasgarria eta beharrezko iruditu zait. Hori esan da, elkarrizketatuak aurkeztuko ditut. 9 elkarrizketatu egon dira orotara, 8 elkarrizketetan egina, bat bikoitza izan baizen. Natalia Monge, koreografoa, dantzaria, eta Organik Dantza konpainiako zuzendaria da. Getxondu kokatua konpainia, eta bera ere getxostarra da, gortarra, zehazki. Eta, Natalia Monge, dantzaria, koreografo eta zuzendaria izateaz gain, Euskal Herriko Unibertsitateko Hezkuntza Fakultateko irakasle ere bada, ez? Nolabait horrekin osatzen du bere jarduna. Eta, ibilbide luzeko dantzaria da eta Amsterdamen formatu zen nahi zuten. Hurrengoa, Maria Martin Bizkaitarra da baita ere, Santurtziarra eta Bizkaiko ezkerraldean du kokatua Krego Martin konpainia. Zuzendaritza baten kidea, Bego Krego dantzaria batera, eta bera ere dantzaria, koreografoa eta zuzendaria da. Maria Martinek ere bere burua atzerrian formatu zuen, eta gaur egun bere konpainiarekin batera eta Bego Kregoarekin batera emanaldiak sortzen ditu. Eba Guerrero da hurrengo elkarrizketatua, DOS kolektiboko kidea. Berak DOS kolektiboaren baitan alderdi kreatiboa lantzen du, ezta? Sortzailea da, koreografoa edo zuzendaria da. Kasu honetan, Eba Guerrero formakuntzaz ere dantzaria den arren, ez du berak dantza egiten bere emanaldietan, eta badu normalean dantzari batez berarekin lan egiten duena. Horrekin Eba Guerrerorekin batera, Jemina Kano dugu, DOS kolektiboaren beste alderdia litzatekena, eta Jemina Kano Errealde Katalanetatik etorritako dantza ekoizle eta kudeatzailea da, eta baita banaketaz ere arduratzen da DOS kolektiboaren baitan, eta 2013tik Gasteizko sortze espazioaren kudeaketa lanetan ere dihardu. Jon Maia dugu hurrengoa, errenteriarra.
Kukai dantza konpainiako zuzendaria eta dantzaria. Eta, bera ikasketaz kazetaria baldin bada ere, dantzari lotua egon da bizitza osoan. Eta aipatzeko bai, kasetari lanetan ere jardun zela, ez? Eta gaur egun, konpainia nahiko handi bateko zuzendaria da. Asier Zabaleta, Donostian kokatutako Erta konpainiako zuzendaria da. Zabaletak ere urte desente eman ditu atzerrian, batik bat Brasilen eta Suitzan ere konpainia ezberdinetan jardun da. Gero Donostira bueltatu zen nolabait eta gaur egun bere konpainiarekin dihardu emanaldiak sortzen. Fernando Saez de Huarte dantzaz fundazioko zuzendari artistikoa da. Eta ere dantzaz nolabait konpainia baten jarduna duen arren, hau da gazte konpainia izaerako entitate bat da. Izan ere bertan dantzari gazteak formatzen dituzte, baina formatzen dituzte emanaldiak sortuz eta egiten duten hori erakutsi eta plazaratuz. Beti ere kontuan hartuta 2 urteko iraupena dutela gazte konpainia horiek eta horren ondoren beste konpainia batzuetara zabaltzen direla dantzari gazte eta berri horiek. Hurrengo elkarrizketatua Jone Batizabala da, hau ez da dantza profesionala, baizik eta komunikatzailea. Gaur gaurkoz Notizias taldeko Hortzadar gehigarri kulturaleko koordinatzailea da Jone Bati, eta aipatu beharra dago bai telebistan jarduna dela, 11 telebistako artekale kultur saioa gidatzen zuen, eta Paleuko ekoiztetxearekin ere sortutako zenbait proiektutan parte hartu du, beti ere gero emititu direnak. Hortzain, prentsa idatziari dagokionez, Berrian eta Garan ere jardun zen eta Hortzadarren kasetari gisa eta gaur egun koordinatzaile nagusi gisa. Azken elkarrizketatua Amaiur Aristidu dantzan.eus dantzari eskinitako elkarteko langilea, bera batez ere webgunea elikatzen jarduten da gainera eta antropologia eta kasetaritza ikasketak ditu Amaiurrek. Pixkat ikerketaren emaitzetan sakonduz, aipatu nahiko nuke 2 bloke bereitzi ditu dela. Batetik komunikazioan eragina duten faktoreak ditudanak, 5 hauek izango liratekenak, eta bestetik komunikazio horren nondik nolakoak pixkakillo fintzera, ez? Zer den komunikazioaren presentzia urria eta zer esaten dugun komunikazioaren presentzia urria ari garenean. Dantza profesionalen komunikazio urria ari garenean. Kultur politikei dagokionez, aipatu beharra daukat, Lapurdi Nafarroa bera eta Zuberako kultur politikak ezin izan ditu dela aztertu, beraz Bizkai, Gipuzkoa, Araba eta Nafarroako egoera azkarrengo nezela. Bizkaia, Gipuzkoa eta Arabako egoerari dagokionez, aipatzea 2010tik aurrera Eusko Jaurlaritzak baduela diru-laguntza zehatz bat dantzaren emanaldiak sustatzeari begira. Eta egiten duena da, sarea dantzoki zirkuitoko kide diren antzokiei diru-laguntza bat ematen die, urtean 3 dantza emanaldi eskaintzeko. 3 emanaldi horietako bakoitzaren 155 ordaintzen du Jaurlaritzak eta beste 155 antzokiak. Hori positibotzat hartzen duten arren elkarrizketatu eta nabarmendu dute batetik estankatutako eredua dela, duela 10 urte sortutakoa eta aldatu ez dena, eta pixkat inertze batzuk emanak daudela. Hau da, dantza konpainia handiak eta beti berdinak programatzen direla, 3 emanalditik antzoki bat ere ez dela pasatzen, urtean 3 emanaldi horiek programatzetik, eta gainera sarea zirkuituan sartzen ez diren antzokiek ere ez dutela programatzen ondorioz. Hezkuntzari dagokionez aipatzen dutena da, hezkuntza formaleko sisteman inondik inora txertatua ez dagoela ez dantza ez hortzuta adierazpena, ez duela inongo presentzarik, adibidez Natalia Monjek datu adierazgarri bat ematen zuen, ez? Bera hezkuntza fakultatean irakasle denean, bere 20 urteko ikasleen 90% ez dela sekula dantza emanaldi bat ikustera joan. Eta asko antzoki batera, ez? Inongo emanaldirik ikustera. Horrekin lotuta dago pixkat elitismoa ditzen zuten, hau da, dantzari eta koreografoak nabaritzen zirela gizartetik urrun, herritarrengandik urrun. Ez nolabait ez jakintasunetik eta dantzaren inguruan sortutako klitxe horietatik abiatuta, ez dela gizartean sustraitutako disiplina bat eta gizarteak bere egindako arte adierazten bat, ez? Bai dantza garaikida raro ikusten delako, bai dantza klasikoa zaharkitu ikusten delako, edo baita dantza tradizionala folklore egia ikusten delako. Beste alderdi bat, banaketarako egitura desaldena izan da, hau da, ez dagoela
disko bat banatzeko diskoetxe bat dagoen bezala, edo liburu bat banatzeko argitaletxe bat dagoen bezala, ez dagoela horrelako egiturarik arte eszenikoei dagokinean. Beharbada antzokiek bete lezakete hutsune honi, baina gaur-gaurkoz ez dute egiten. Horrekin oso lotuta doa aipamen bat egitea prekaritateari, hau da, dantza konpainiei buruz ari garen arren ulertu behar dela askotan pertsona bat 2 edo 3 asko jota direla dantza konpainia hori, beraz, multitask izaera hori hartzen dutela, hau da, emanaldi bat taularatu bitarteko prozesu guztiak bere gain hartzen dituztela, eta horrek problemak sortzen dituela izan ere, ez dira alderdi guztiak tasuz jorratzeko gai izaten, ez dira heltzen. Ikerketaren emaitzen bigarren alderdia izango litzateke zer komunikatzen da, ez? Nor agertzen da komunikabideetan, zein komunikabideetan agertzen da, zer nolako informazioa ematen da. Nor agertzen da komunikabideetan horri erantzuteko eskema bat aurkitu zuten elkarrizketatuek, ez? Bete egiten dena realitatean. Gizona eta Gipuzkoarra eskema. Dela, 4 konpainia hauek direla gaur gauzko Euskal Herriko komunikabideetan presentzia handiena dutenak. Laurak dira Gipuzkoarrak eta 4 daude gizon Gipuzkoar batengandik zuzenduak. Nolabait ere aipatzen zuten badagoela ere beste lerro bat izango litzatekeela dantza tradizionalaren bertsio modernoa lantzen dutela. Hori ere posible dela eragin izana. Non agertzen diren, zerrendatxo bat egin zuten elkarrizketatuek aipatzen ze komunikabideetan ikusten zuten presentzia egon zitekeela, eta ETV Kultura izeneko saio bat dagoela aipatzen zuten, nahiko sakon lantzen zuena zorkuntza lan baten nondik norakoa, baino ez ordutan emititzen dela programa hori. Bestetik Euskadi Irratian 2 programa hauek, Arratsan eta Faktoria, dantzan.eus eta Kulturklika webguneak ere aipatzen zituzten, eta egunkari generalistetan nolabait esaten zuten, aitortu beharra dagoela edo agendetan agertzen diren, ez? Emanaldi bat non eta noiz izango den. Informazio motari dagokienez, aipatu bezala agendaetan agertzen dira, albistegietan esaten zuten, albistetxo bat egiten dela estrainaldi bateri lotuta beti ere, ez bestelako edukia temporalagoi lotuta ez, edo jarraiagoi, eta gero Fernando Sáez de Ugartek aipamen bat egiten zuen dekoratiboari. Hau da, dantza, kontuan hartu behar dela, publizitatean eta entretenimenduzko programetan izugarri agertzen den disiplina bat dela. Baina ez da fokalizatzen hortan eta ez zaio serioaren edo arte disiplinaren izaera hori aitortzen baizik eta entretenimenduarena. Hurrengo atala ondorioak lirateke, eta ondorioak ere 2 arlotan bereizi ditut. Batetik proposamen zehatzak, esan bezala eraldaketarako bide izan nahi duelako lanak, eta bestetik deitu diona bestelako ondorioak iruditu zaizkidana gaineratu behar direlak, baino ikerketa lerro posible berriak direla, ez? Proposamenei dagokienez, 5 hauek daude, batzuk zehatzagoak, beste batzuk zabalagoak. Hezkuntza zaten zutenean, hezkuntza maila guztietan, baina nolabait mediazio planak egin behar zirela, eta ikastetxekin batera proiektuak diseinatu, baina baita ere beste hezkuntza batzuei, ez? Nolabait dantzarien formakuntzari, dantza irakasleen formakuntzari, eta baita kazetarien eta programatzaileen formakuntzari ere erreferentzia egiten zioten elkarrizketatuek. Beste aukera posiblea zaio espezializatuak jorratza izango litzateke, hau da, dantzari eskinitako saioak. Eta horretan, Asier Zabaletak esaten zuen oso interesgarria litzatekeela telebistan izatea saio horiek, hain justu, dantza ikusi beharreko adierazten bat delako, eta mugimendua ikusteko telebista oso euskarri interesgarria izan daitekeela, inkluso emanaldi osoak emateko telebistan kontzertuak ematen diren bezala, adibidez. Horrek lotuta kazetari espezializatuak egon beharko lirateke, nolabait egunerokotasunean jarraitzen dutena dantza konpainien errealitatea zein den. Ohitura bat sorta dutenak, agenda bat egiten dutenak, jarraitu egiten dutenak nun dauden, zertan dabiltzan, zer sortzen ari diren, eta pixkat beste hainbat esparrutan egiten den espezializazio lan berdina. Horrekin lotuta doa harreman sare bat josi beharko litzatekeela komunikatzaileen eta konpainien arteko harremana sustatzeko, azkenik dantza jaialdi handi bat egitea. Dantza jaialdi hori ulertuta komunikabideekin batera sortzen bada oinarritikan, oihartzun handi hartuko lukela eta elkarlanerako abiapuntu izango litzatekeela. Bestelako ondorioi dagokionez, kukai kasua, sektorearen feminizazioa eta nekea eta porrotzen tarso aipatu nahiko nituzke. Kukai kasua esaten duenean da, salbuespen egoera bat dagoela horrez. Kukai bai agertzen dela
komunikabideetan presentzia nabarmena duela eta ez dela inondik inora beste ondorioekin bat datorren kasu bat. Beraz, hor ikusi beharko litzateke ez, kasu ikerketa bat dago egiteko. Sektoraren feminizazioari buruz ari naizenean, da dantzarien gehiengo emakumezkoak diren arren ikusi dugula aurpegi publikoa edo komunikabideetan ateratzen diren apur horiek gizonezkoak direla eta hor zer gertatzen den aztertu beharko litzateke. Eta nekea eta porrentazioa da, jende honek urte asko daramatzala lanean hontan, bere sektorearen ongizatearen eta hazkundearen alde borrokan eta badagoela sentsazio bat astiro gidoala hau edo ez dela inoiz aldatuko eta hori ere nabarmendu nahi nuen. Eta azkenik balorazio txiki bat egitea dagokit, etorkizunerako erronkak identifikatu nituela batetik alderdi kuantitatiboa egiteko dagoela, eta bestetik elkarrizketatuen profila zabaldu beharko litzateke, adibidez programatzaileekin hitz egin, komunikatzaile gehiagorekin hitz egin beste alderdi geografikoetako dantza konpainiekin hitz egin, dantzariekin, dantza ikasleekin, badaudela profila asko interesgarriak izan daitezkenak lan hau aberasteko. Azkenik ezatea asko ikasi dudala lan hau egiten, oso aberasgarria eta oso prozesu interesgarria izan dela niretzako eta etorkizunean ere honen inguruan bueltaka jarraitu nahiko nukeela. Eskerrik asko zuen arretagatik eta laster arte.